Kaixo, Aiton. Eixo, egunon, Eugeni. Zegoen. Ongi, Ono. jeiki, gozaldu, eta zer plan horia? Donostira, lagun bat bisitatzea, ongi? Jo, mila izateko benetan etortzea batzukatzen. Ni gogoan dituen benetan zu hemen edukitzeko eta sola salditxo bat edukitzeko. Pelota. Pelota hutsa zara. Bueno, Aiton, Bota. oia guztua gaztea. Bai. Eta irakasle lanetan ibilu zinen, bai arteko bieta eta hautzagoko ikastolatan, baina nolaten irakasle. Nolatan, ba bueno, garai hartan, oan dela urte asko, ez dakit zenbat urte izango diren. Ba bueno, eskola mundua gustoko nuen, gustatzen zitzaidan, pixkat, ez ikastia eta irakurtzia hainbeste, baina mai eskola mundu hori, irakaskuntza mundu hori gustatzen zitzaidan, ez? Osotasunean, ez? Irakasgaiak eta ikasteko garai bateko metodo zarraiek eta abar, eta pixkat erakartzen duten, eta gero jolas garaian hango gurutzeko, jartzengo gurutze auzoko frontoi zaharrura eta abar, eta batez ere garai hartako irakasleak ze ongi bizi ziren ikusita, egun osoa puntu eginez eta denbora bazuten guri zer irakasteko, zer gutxi baina. Eta bestalde, claro, guk lanaren premia ere bagenuen, diru ere behar genuen gaztetan, eta garai hartan zen, karrerarik laburrena zen, motxena zen, behin batxiller elemental, gero goi mailako batxillerra, revalida, eta gero ja magisteria zen hiru urte, orduan, 19-21 urtetako lanean hasteko aukera genuen, ikastoletan irakasle eskualdun behar izugarria zegoen. Ikastolan hasi nintzenean, Oiartzungo zuko songi esan duzun bezala, haurtzaro ikastola. Uste dut, irakasle titulua zutenak, baldin bat zeuden, ez dakit 8-10 irakasle, igual ziren 2 edo 3. Beste denak ziren eskoldunak bai, eta langile jatorrak eta bar, nian titulurik gabe. Garai hartan, ez zegoen, orain dela 55 urte, kasik ikastoletan ez zegoen irakasle titulu dunik, eskoldunik orduan, premia hori zela eta ikastolatik ditu zidaten, bukatu elemeilen ez dakizen, magisteritza, hemen behar dugu, irakasle titulu duna eta eskolduna, eta orduan, gauza bat bestikarri zuen eta sartu ginean haurtzaroan, eta hori izan dut bentaja, naiz eta zahartu beti haurtzaroan, ulertu dut txistia? Hola zen. Eta izan dezakego, garai horietan ikastola mundua oraindik bultzatzen zegoela jendea, ez? Orduan sobera izan zen eta, ez? Bai, bueno, sortu berria behintzat bai, baina ez genuen, ez edifiziorik, ez etxerik, han garaje batzutan, bajo batzutan, modu miseruan, materialik ez zegoen, eskuarazko materialik, matematikak eta etxean itzultzen genituen euskarara, euskeraz klasean planteatzeko eta etzen ez irakurgai eskuarazko irakurgaiik aurrentzako, gazteentzako, dena egiteko zegoen testu liburuak, irakurgaiak, literatura, aurre eta gazteentzat euskeraz ez zegoen horren. 40 urteko zabakuntzan ondoren, normala da, hori dena zegoen, desegina eta lurrazpila. Hori dena ateratzen. Gu izan gara irakasleak, irakaslea parte izan gara sortzaileak, idazleak, testugileak, eskuerako irakasleak gurasoekin. Sozio egin behar zaten genuen, etxe berria egiteko, diru aportazioak egiteko, lanean 2 sosen truke, oso jornal txikiakin, jasen nintzen 10.000 pesetakin lanean, eta ban euskan lagunak igeltsero zirenak, garai hartan, 20.000 irabazten zituztenak, orduan, dena zen, baina, orduan, ilusioa, euskera,
hemengo kultura, pixkat hori zen gure motorra, ezta? Horako kondizioetan lanean aritzeko gure motorra hori zen. Ilusioa eta maitasuna gure herria eta gure kultura eta gure euskara horretaratzeko. Idazle moduan ezagutzen zaiteu, nagusiki, baina suposatzen dut ikastolabekiko kontatu duzun hau guztia bultzatu zaituela ere liburuak idazteko garaian, ez? Bai, goratzen naz, bandola euskara asignatura, irakasgaia emateko kasi getzegoen materialik eta nola elkarrek Iñaki Zubeldia idazlea eta Jose Antonio Ormazabal orduan elkarreko langileak ziren eta haiek deituta talde bat elkartu ginen eta hasi ginen idazten, orduan goiko zikloa deitzen zena 6, 7 eta 8 mailarako euskara liburuak egin genituen, hizkuntza 6, hizkuntza 7, hizkuntza 8 eta hoientzat, haur hoientzat, gazte hoientzat egokiak ziren testu edo irakurgai atseginak edo erresak ere bai, eta gero gauza bera, bertsolaritza ere nik sartu nahi nuen ikastola, materialik ez zegoen, eta orduan elkartu ginen, Josara Garzia eta Mikel Mendizabal eta Pake Garzia eta Laurok, eta sortu genituen, hasi 3. mailatik eta 8. mailaraino, bertso trena, bertso galaxia, bertso ostatuak, liburuak eta kasetak irakasleek normal, euskera edo matematika edo natura edo kimika bezalaxe erakusteko moduan mailakatuta, dena sekuentzializatuta, bertsolaritza asignatura bezala, hori ere egin genuen eta orduan bai, idaztea baino gehiago egin, ikastolaren beharretarako langileak. Horretan, osagai hauek betxelaritza eta hauek ere ezeketara nolabai egokitu zenuten, ez? Hoi da, orduan ez zen konsideratzen asignatura, bertsolaritza. Baina gu gutxi batzu behintzat pentsatzen genuen bertsolaritza, bertsogintza, ahozkotasun hori beharrezkoa zela, zeren beti izan da, hizkuntza beti idatzia, eta gorriz, eta ortografia, eta paragrafua, eta zuzentasuna, eta gramatika, eta ditzak, eta dekinlaria, baina gero, gaztetxoak kale atera, eta ez zuten hizketarako ez garrazilik, ez hizkuntza kolokialerako oso, orduan, pentsatu bertsolaritzak, dena den improvisazioa, azkartasuna, dialektika, horrek asko aportatu zezakela, ez da, hizkuntza edo euskararen barruan, eta nik aspaldi, hasi berritan, lortu nuen zuzendariakin, ikastolako zuzendariakin, lexente lan egin ondoren, azkenean komentzitu nuen, gutxienez, sekundaria, orduan zen goiko ziklua, 6, 7 eta 8 maila, astean ordu betez, bertsolaritza emateko. Azkenean ordu bete bada ere. Oda, 4 orduz igual izango zituen euskerak, beste 4 inglesak, beste 4 naturak, beste 4 historia, beste 4 ez dakiz zer. Eta bat, bertsolaritza. Eta hori, sartzen duen, ebaluazioetan eta eskolaren barruan. Eskolaren asignaturaren barruan, bertsolaritza edo ahozkotasunaren izenean. Eta urtietan, eta oraindik ere, pentsatu hori martxan jarri nuen, dela 40 urte, oraindik ere, nire ordez dagoenak ikastola, hastian ordu betez, ematen duen dikan, bertsolaritza, DBH lehenengo mailan. Eta, pozgarria da, ez? Bertsolaritza agotuta komentatu duzunen, ebili zinela etzetiko gotzera saioko komentarista bezala edo zergatik. Garai hartan, dena zen sortzea, ikastolan ari ginen lanean materiagintzan eta dena sortzen eta sorkuntza maila hortan, bertsolaritzak ere sekulako indarra hartu zuen, izan zen oso fenomeno sozial handia, garai hartan, 80ko 2 hamarkadoetan izugarrizko buna izan zen, bertsolariak punta-puntakoak oso onak zeuden, hasi Jon Sarasua, Euskitze, Egaña,
Sebastian Lizaso Peñagarik, kupurri zubarria, neskak ere hasiak ziren, Arantza Zuloiri eta Kristina Marraraz Bizkaitarra eta bar. Eta egia esan, elkartia ere sortu genuen, Imanol Lazkano zen lehendakari eta Koldo Tapia zen idazkari nagusia, eta ni sartu nintzen, asamblea batea, eta nola ez, Angel Mari Peñagarikano eta bilek, hautatu gintuzten Gipuzkoako ordezkari izateko eskualderriko bertsolari elkarteko batzordean. Orduan, ibili ginen, 10 urte, ni nintzen Gipuzkoako batzordeko idazkaria eta reberian eskualderriko ere banengoen. Eta han sortu zen hitzetik hortzerako ide hori, telebistan ere sortu behar programa bat, jendia pixka zabaltzeko gure proiektua eta gure saioak eta txapelketak. Eta horren dela berria emateko. Eta han, azpi batzorde batek erabaki zuen zeintzuk izango ginen Joxean Gartziarekin komentarista joango ginenak. Eta aitako bat ni hartatu ninduten eta ni pozik maite nuen bertsolaritza eta gustoko nuen eta antzepaten ginen saio komentatzea eta pixkat pedagogia edo ez dakit ez, deus ere etzakien nahi zer erakusteko eta bertsua entzun besterik gabe, politia da, baina bertso saio bat entzun ondoren, 6 bertso entzun ondoren, tekniko batek, esate behitu, hontan jarri atentzioa, hau esan du, honengatik da ona, honengatik da txarra, hau ez dita, pixkate irakasteko zen. Eta egia esan gaur egun, dela 50 urte, bertsozale asko zegoen, adituak ere izango ziren noski, baina gaur egun edozein gaztek daki bertsoz eta bertsori buruz, erruz asko jantzi dutelako saio horiek beti irakasten joan ginelako. Suposatzen den, hau esan duzun guztia egonka bat izan zela zuentzat, Bai, erronka handia eta oso konten, ez dakit, garai hartan eskualerriko txapelketa, Amurizak irabazi zuenean, ez dakit Carmelo Baldan izango zen, izango ziren 2.000 lagun edo 2.000, baina Besozale elkarteak martxan jarri zuenean txapelketa nagusia, zein izango zen, 89 izango zen igual lehenengo, belodromoa bete zen, 10.000, sekulako aparraldia izan zuen. Sekulako aparraldia. Eta publikore aldatu zen noski. Garai batean bertsolariak ziren denak herri mailako edo baserri giroko bertsolariak eta aparkalekuan ere Land Roverrak uten ziren, baserri kotxeak. Baina ja handikane izut 89ko txapelketan tabladu gaineko bertsolariak ez ziren denak Lasarte eta Lazkao Txiki eta Txomin Garmendi, denak ez, zeuden gazteak, estudianteak, universitarioak, orduan tabladuko artistaren izaera hainbeste abanikorik zabaldu zenez, publikoan ere ziren baserritarrak zoriek, denetik zegoen. Bertsolariak, bakoitzak eramaten zuen bere jarraitzailea, orduan, oso abaniko zabala zen. Eta abera esagabia. Abera esagabia. Karo, erabat abera esagabia. Bertsok ere aldatu zen, etzen betiko bertso labur hori, pixkat hori Amurizak jarri zuen, Amurizak jarri zuen berrikuntza hori ez, bertso pixkat elasei kantatu eta bertso egitura luzeagoak, denak ez ziren 4 puntokoak, baizik 5-tekoak, 6koak, bertso luzea hasi zen eta kartzelako gaiak hartu zuen beste dimensio bat, eta nire ustez igual gehiegi eta dena, zeren nire ustez 8ko txikiko bertso bat izan diteke 10rekoa, eta bertso luze bat, nahiz eta oso luzea izan, ez badu erakartzen publikoa, izan diteke nahiko batekoa, 5 edo 6koa, ez da? Liburuen mundua, lagogeita hamar liburutzeko goga eta dituzu, nola negutuko zenuke
urte honetan gastatutako denbora horren beste liburu idazteko. Nola antolatu zea alegia. Ja. Bueno, bada esaera bat euskeraz gustoko bidean aldaparik ez. Orduan nik bezin daukan zaletasuna gaztentzat idazteko eta aurrentzat idazteko eta hasi nintzen garai hartan, lehen esan bezala, elkarren eskutik testu liburuak idazten hasi ginenean, berehala esan zidaten, eta zergatik ez duk idazten ipuinen bat edo zerbait gaztentzako irakurgaia izan litekena, eta ni idazle nintzen ez, literatura egiten orduan egin dituen, garai hartan balako Prospero eta Prosperoren lagunak eta liburu xelebra batzuk, eta funtzionatzen hasi ziren, gero ikastolak ordu asko kentzen zizkidan, gero bertso munduan ere beste 10 bat urte egin dituen oso fuertiak, 80eko hamarkada hori dena kasi bertsozale elkartea eman izkion, eta horko lanak, juraduen ibili nintzen, Gipuzkoako txapelketan eta txapelketan nagusian juraduan ibili nintzen, eta hemen juradu buru nintzen, entrenamenduak egiten nituen. Orduan, niretzat, aurrentzat idaztia zen, oxigeno pixka bezala, ezta? Ikastola, bertsozale elkartea, eta orduan, edozein zirrikitu, edozein tarte libre arratsalde bat, asteburu bat dira eman neukan, eta buruna ideian bat, horre erlajatzen ninduen. Terapia zen, nire terapia zen. Eta gero pixkat, lesoari izan ondo pixkatea apartatzen edo uste joan nintzen nehinean, denbora gehiago hartzen nuen, idazteko, eta hasi nintzen gero hortaz diskutatzen, horrekin gozatzen. Gero hasi ziren ondela 20 bat urte edo eskoletako bisitak ere martxan jarri ziren, idazleak ikastetxean izeneko programa martxan jarri zuten, idazle elkarteare sortu zen, eta horrek jarraipena ematen zion. Ez zen aski liburu bat publikatzia eta aurkeztia, gero liburu horri buruz eskatzen zizuten eskoletatika. Ekurri dugu zure liburu bat etorriko zineake, orduan ikasle mordo bat zure zai, liburua sinatu, galderak erantzun, ez dakizer, ere oso erakargarria zen, eta azken urteetan, desente publikatzen jut, aurten ere, lehen urtean azkenekoa publikatu nuen 89. Eta aurten, elkarrekin publikatu dut udaberrian lehenengo musuaren zai, 8-10 urteko gaztetxoentzat, eta beste bat, nahiko poetikoa, hau txikientzat, izarrekin lo. Gurpildun aurki batean bizi den neska baten nahiak eta ez zinean, baina azkenean, pixkat, azken urteetan, hainaz lantzen pixkat, inklusiboaren gai hori ez. Eta ezin dua edo kapazidade gaitasun ezberdineko norbait izan, nola gizarteak eta gurasoak eta lagunakin eta landu ezko inklusioaren gai hori, azkenean normaltasun osoz bizi litekeela, edozein lehen urtean ere beste bat publikatu nuen neska itxu batena, earen ezinak eta beha nahiz eta konsideratzen zen ikusten zuen bere burua ezberdina zela, adare lagunei eskerreta bat, naiz eskola, naiz lagun artean, naiz etxean, bizimodu normal egiteko gai zela erakutsi nahi nuen, ez da, liburuxka horrekin. Eta bain badauzkat beste batzuk, udazkenari begira, hilabete honetan edo horrengoan badauzkat beste 2 edo 3. Argitaratzeko, inprentan daude, bat da animaletrak. Oiartzungo marrazkilari batek marraztu ditu, animaliak, A-tik Z-ara, eta orduan da, animalien alfabeto bat bezala, ez da, aurrentzat, Jokin Bitxelenak egin ditu marrazkiak, oiartzuak marrazkilari honek. Gero beste bat, beste argitaletxe batekin, nola da izena, argitaletxe berakin, behizken nintzen. Argitaletxe berakin, Benito Lertxundi naiz. Hori joko kantariarekin egin duen, orain dela urte pare bat bileratxo bat behakin, arratsalde bat pasan nuen arekin, izketan, gaur zurekin bezala,
Eta esan nahi nuela, haur txikiek ere jakin zezaten bere berri, radin da, saio asko egin ditu, baina eskoletan, historiburutan ez da agertzen, ez Benito Lertxundi, ez Xabier Let, ez Mikel Lagoa, orduan, transmisio lan hori egin nahi nuela, eta ia baimena ematen zidan, album gisako liburu ederrak, baina testu gutxikin eta marrazki askorekin, pixkat Benito Lertxundiri buruz, gaztetxoek jakin zezaten zerbait, gero gehiago ikasi nahi zenezko, gogozekoen Google eta gurasoak, joan amanak eta bat, bai ez esan zidan, baina plazer handiz ikusi liburu hori, eta datorren diabetean piztu behar dugu, hori joan? Ondo! Benito Lertxundi naiz, eta gero bestia zen, beste bat ere badaukat, Gabi eta Bernardaren komeriak, Bitxerriren komeriak, haure hau txikientzako da, ez da letxe batean. Eta horrela, gauzak publikatzen jarraitzeko asmoa dut. Konturatu nahi, liburu hauek badutela modu pedagogiko batez hauen heziketaren zat, Bai, hombre, ni saiatzen naiz poesia naiz relatua edo narrazioa idazten dudanean, saiatzen naiz ipuin edo kontaketatikan hortikan aparte ere, moralina ez gustatzen ez da, bizkat. Baina bai, bigarren irakurketa bat edo, hor izkutuan, trelineak esaten dena ez, albaldin bada, ipuia utxutxa, atzo hain zuzen bializ idaten, errituratxe batetikan, erreseina bat, nik lehen urtean publikatutako liburu bati buruz, 12-16 sekundariarako gaztetxoen zentratzen nuen, kantu bat alikarentzat, ez? Eta erreseina hori horrek, kritika horrek jartzen zuen, gaur egun ez nuela idazten ipui bat, kontaketa bat, diversiorako besterik gabe, baizik eta bat zegoela hor beti tono bat, mezu bat, emozioak lantzeko eta pixkat gaztetxoak formatzeko eta balore batzuk baina hori pixkat ez zait gustatzen hori nabarmen. Beraz, txintxo izan zaitezte. Hain esplizitoki ez, baina, eta postu nintzen, kritik hori egitu nuenean, atzo hain zuzen, ez dakit berrian edo ez dakit, edo kligen edo non ateria, eta poza hartu nuen, azkenean, nahi edo nahi gabe, joera daukazu, zerbait histori politia kontatuz, aparte, pixkat izan ditikela baita ere, pedagogia mailan edo formakuntza aldetik edo balore aldetik edo zerbait positiboa edo gutxienez emozioak lantzeko zerbait ez, eta besterik gabe irakurri eta ze politia eta jazta. Zein da zure eguneko kontasuna entzun? Nire? Eguneko kontasuna nola antolatzen zea egunean zea idazteko eta gauzak egiteko? Hombre, jubilatu arte egia esan oso disziplinatua izanaz. Ikastolak ordu asko xurgatzen zizkidalako, 8etan lehenengo klasea, eta gero ateratzeko ordurik ez genuen, gaur bilera etziklaustuko da horrengoan, guraso bilera horrengoan, ebaluazioa horrengoan ez dakiz zer, orduan oso disziplinatua, oso zerkitu gutxi neuzkan, eta pertsonalitza munduan bilenean baldigan gutxiago, orduan asteburuak, larunbat goizak, eta batez ere udara, ez udako urtean zehar joaten nintzen gauzak apuntatzen, baina hori ide horiek exekutatzeko astirik ez nuen ez, bordetan euskan orduan uztaila iristen zen, Julio, eta uztailan nire produzio jokatzen nuen, liburu bat, mintzat edo, eta gira abuztuan bat, hola ez, opor garaitan eta horrela. Eta hoan berriz, lehenko urtetik hasita honea, justo beste kontrakoak, sekulako desmadria. Gaur idatziko du zeo zer, bihar igualez, oain guazen biegun pasatzea maztiarekin ez dakit nora, oain disfrutatu eta idazten dut, bakarrikan gogoa dudanea, eta nahikoa dauka, zeren aurten ere, esan bezala, 6 liburuska txikiak, baina 6 publikatuko ditut. Eta lehen urtean 4 publikatu dituen, Lorillagoak, DBH-ko entzaziren, baina aurten hau txikientzako, 6.
eta aurren urterako ere, zer jaba daukat buruan, martxan, eta orduan, adere bai, gustatzen zait, naiz eta deus egitekorik izan ez, hola konkretuki ezer idaztekorik izan ez, gustatzen zait egunero ordenadoria piztu, eta nola dauzkat, nire lanak, revisatu, hau bukatzeko daukat, hau rematatu, hau behar diot marrazkilariari, zirutzen zaion, hau argitaletxea hartare geliko dut, tak. Orduan, beti, ordu pare bat dedikatzen dizkiot, baina ez goizeko 10:00, ez, goguak ematian. Igual gaur, 4:00 esitiko naiz, eta bihar 11:00, eta aurrela. Pizka bat, gaur, eguna gabe, ez? Hoi da. Bueno, txamba, mila urtzez, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, deitzeagatik, eta ez dakit nondik harrapatu nauzu? Eta bidaliko niego musu handi bat guga ikuslei. Oso ongi. Buena gente. Musu handi bat denabi. Agur. Eugen diren lagun guztientzat.